Egunon, gaur hemen esperimentuak berriro hartuko dugu eta ikusiko dugu, interpretatuko dugu gaur eguneko ikuspegitik eta legeak zelan dauden formulatuta ikusiko dugu. Eta hortik aparte beste eredentzia kasu batzuk ere ikusiko dugu. Lehenengo legeak esaten duena da, karaktere baten desberdinak diren bi linea puru, hau da, homozigotoak. Gurutzatu egiten badugu, ondorengoak uniformeak izango dira. Hau da, gaur egun badakigu, hoiek heterosegotuak izango direla. Bigarren legeak dinoena da, lehen belaunaldiko hibridoak gurutzatzen direnean, aleloak bereizi eta gametutan bakoitza bere aldetik banatzen da. Hau da, heterosegotuak gurutzatu egiten badugu, aleloak bi aukera desberdin hoiek bereizi eta gametutan bakoitza bere aldetik heredatuko da. Eta kombinazio posible hauek sortu ahal izango dira. Eta hirugarren legeak zer dinoen? Bueno, gogoratu, bi ezaugarri kontutan hartzen baduguz batera, aleloak ikusi izan bakoitza bere aldetik heredatu egiten direla, eta ausaz kombinatu egiten direla urrengo belaunaldian. Baina gogoratu, aurreko kasuan, aleloak erlazionatu egiten zirela bat zala, gainartzailea eta bestea zela asperakorra, indar desberdina zutela, baina badaude beste eredentzia mota batzu. Horietako bat, bitarteko eredentzia da. Bere izenak esaten duen moduan, heterozigotoen kasuan, fenotipoa, hau da, agerian dagoena, bi homozigotoen fenotipoen bitarteko ezaugarriak ditu. Hau da, lora batzuen kasuan, badaude lora zuriak eta gorriak, eta lehenengo belaunaldian, legeak esaten duen moduan, mendelenak, badanak ataratzen dira berdinak, baina bere ezaugarria ez da, ez guraso bat ez bestearena, baizik eta bitartekoa dalako. Ez gorria, ez zuria, la rosa ez dugu lirateke. Beste aukera posible bat, kodominantzia litzateke. Irudi honetan ikusten dut argi eta garbi ikusten dela. Heterozigotoen kasuan, kasu honetan, guraso homozigotoen fenotipoak batera agertzen dira. Bi aleloak agerian daude. Bien, nahasketa izango da beraz. Adibidez, odol talde heredentziaren kasuan, badago kodominantzia eta gainartzailea aspirakorraren egoera bat. Badakizu badaudela A, B, AB eta 0 odol taldekoak. Bueno, zertan bereiztu egiten dira. A odol taldekoek badokate globulu gorrien kanpoaldean A izeneko proteina bat. B odol taldekoek badauzkate globulu gorrien kanpoaldean B proteinak. AB odol taldekoa baldin badokate bi proteina motak aukiko dituzte eta 0 odol taldekoen kasuan ez dago ez proteina bat ez bestea. Bueno, barruan posiblea da biak adieraztea batera A eta B. Eta hori zein horitzatekeko dominantzaren kasuan. Baina guraso batetik heredatu egiten bada A proteina ekoizteko ahalmena, baina bestetik heredatzen ezpada hori A proteinak eukiko ditu agerian. Hau da, gainartzaile moduan konportatzen da. Urrengo eredentzi kasu bereziak ikusi baitu lehen hau, ulertu alizateko, komeni da azaltzea zer diren zubaitz genologikoak. Bueno, hori dira, belaunaldi, badibidez gaixotasun genetiko bat, nola heredatzen den, adierazten duen zubaitz moduko egitura eskematiko hau. Karratuen bidez, adieraz egiten dira gizonak eta emakumeak aldi zirkuluen bidez. Ilunduta agertzen direnak, horiek dira gaixotasun genetikoa eukiko dutenak. Belaunaldiak adieraz egiten dira erromatar zenbakien bidez alde honetan. Eta gero, maila berean daude belaunaldi bereko indibiduak. Indibiduak zenbatu egiten dira eskerretik eskupala, hori izango litzateke lehenengo eta bigarren indibidua belaunaldi horretakoak. Kasu honetan, ezkonduta daude, beraz, marra horizontal baten bidez lotu egiten dira. Hortik ataratzen da marra bertikal bat, eta horrengo belaunaldiko indibiduok ageriko dira. Beti ordenatuta zaharrenetik gazteenera, jaiotza ordenaren arabera.
Kasu honetan, hirugarren eta laugarren semalaba konturatzen bazarete erronbak dira. Hoiek abortuak izango lirateke. Eta hordik aparte. Posiblia da, bikiak izate, hau da, jaiotzen, batera jaiotzen direnak. Horrela beraziko lirateke. Bestirik, beste aukera bat da, eskontzak holan ahaideen artean gertatzen badira orduan. Kasu horretan, marra horizontala bikoitza izango lirateke. Eta esandakoa, zenbatu egiten dira belaunaldi bakotzaren individuak zenbaki arrunten bidez. Eta horrela zehaztu egiten da argi eta garbi zein dan individu bakoitza, bigarren belaunaldiko lehenengo individua adibidez. Eta zertarako erabiltzen dira askotan zuhaitz genologikoak? Ba, hain zuzen be, adibidez, sexuari loturiko eredentzia kasuekin adierazpen grafikoak egiteko. Badakizue, sexu adieraz egiten dela X eta Y kromosomen bidez. XX direnak emakumeak dira, XY direnak gizonezkoak. Kromosoma hauek badituzte zati aman komun bat, berdina, homologoa dena, baina badaukate beste zati espezifiko bat. Beno, zati honetan eta honetan dauden geneak, bakarri daude edo Y kromosoman edo X kromosoman, beraz, haien eredentzia pizkat berezia da. Ze geneak egon aldiran toki honetan, ba bueno, tipikoenak beti aipatu egiten direnak izaten dira, daltonismoa eta hemofiliaren kasua. Hemen bi adibide daude, ikusiko dugu jarraian beste kasu bat. Beno, daltonismoaren kasuan, X kromosoman, egon daiteke genak astun bat daltonismo eragingo duena, badakizue hoiek direla koloreak bereizteko arazoak dituztenak, batez be gorria eta berderan artean, eta koloretarako itxutasun partziala dokatela esaten da ere. Ba bueno, ba genak astuna baldin bada X kromosoman dagoena eta mutilo baldin bazara, ez duzukiko kromosoma homologorik genak astun hori izkutatu ingo dutenak. Beraz, kasu honetan, individua daltoniko izango da. Emakumearen kasuan, gerta daiteke, X kromosoma baten daltonismo eragiten duen genak astuna eramatea. Baina beste X kromosoma normala baldin bada, agerian ez da izango daltonikoa. Kasu honetan esaten da, emakume hau eramalea izango dala. Genak astuna eraman egiten duelako. Baina, gerta daiteke ere, bi kromosoma, X kromosometan eramatea genak astuna, barruan kasu honetan emakume hau daltoniko izango da. Hemofiliaren kasua oso antzerakoa da, baina badago berezitasun txikitxo bat. Esan dakoa, hemofilia eragiten duen genak astuna badago X kromosomaren alde espezifiko horretan, eta mutile baldin bada, hemofiliko izango da. X kromosoman eramaten badu gen hori. Emakumea izan daiteke eramalea bakarrik X kromosoma baten baldin badago hemofilia, den genak astuna. Eta kasu berezi honetan, bi X kromosometan baldin badago genak astuna, normalean ez da biable izaten, eta fetua jaio baino lehen hau hil egiten da, hau da abortuaren kasua izaten da. Beno, saia zaitezte, zehazte individu hauen lehenengo bigarren, hirugarren eta laugarren belaunaldietako individu hauen genotipoa zehazten. Jakin da hemofiliaren kasu bat dela eta erdi koloreztatuta daudenak eramaleak direla. Eta gogoratu, ilunduta daudenak gaixotasuna dutenak. Hurrengora arte.